Iñaki Fernández de la Rinoaren babeseskeko helegitea aztertuta, konstituzionalak antzeko kasuen inguruko irizpidea ezarriko du. Eskubide urraketarik izan den esango du, baina ez du inolaz ere askapenen inguruko erabakirik hartuko. Zer egin hori, zigorra ezarri zieten auzitegien esku utziko du, etako presoen kasuan auzitegi nazionalaren esku. Abokatuek guztien askapena baino ez dute espero. Ez dagoela margenik jarraitzeko aplikatzen eraginkortasunez doktrina eta horrela doktrina horrenpean modu horretan dauden preso guztiak askatu egin behar diela. Estatuko fiskal nagusiak adierazi du parot doktrina aplikatzen jarraitzeko aukera oso txiki bat izan daitekela, baina atzera eraginezko kasuetan bertan bera utzi behar dela erabaki judizialak bete beharrekoak direlako. Esto es lo que se va a hacer desde la Fiscalía. Zentzu horretan gaur bertan, beste 13 presoren askapenaren aldeko txostena helarazi dio fiskaltzak auzitegi nazionalari. Hurrengo orduotan beraz, aske geratu daitezke.